Mame planetako istorioak. Bazen behin, Mame izeneko planeta eder bat. Bertan, A izeneko amama alaia bizi zen. Amamari, soineko koloretsu politez janztea gustatzen zitzaion, baina gehien gustatzen zitzaiona kantatzea zen. Abesten zuen goizero amamak. Erleari asko gustatzen zitzaizkion loreak. Erleak amamari egindako eztia ematen zion. Amamak ondo entzuten ez zuenez, zera esaten zion erleari. Ililia Mame planetako lorerik ederrena zen. Erleak Liliaren lorautza hartzen zuen eztia egiteko. Liliak oso gustuko zuen erleak bere polena hartzea. Amamaren baserrian bizi zen zaldiak eztia ere oso gustuko zuen, baina erlea gerturatzen zenean beldurtu eta irrintzik hasten zen. Oioa amamaren baserrian bizi zen. Oioak arrautza ederrak erruten zituen. Amamak oioaren arrautza jasotzen zituenean, harriduraz esaten zion oioari. Zenolako arrautza ederrak! Untxia ere amamaren baserrian bizi zen. Untxiari amama, erlea, Lilia eta oioarekin batera abestea gustatzen zitzaion. Abesten zuten denek batera. Batzuetan, ezkutaketan jolasean, bakarrik geratzean beldurtu egiten zen, eta mamuak zeudela imaginatzen zuen. Mendia oso altua zen. Mame planetako puntu altuenetik ikuspegi bikainak zituenez, amamak askotan bisitatu egiten zuen. Mendiak amamaren amaiketako ausentzean horrela egiten zuen. Amama, usain ederra du janariak. Nanoa baserriaren ondoko basoan bizi zen. Egun batean, amamak Nanoa zulo batean harrapatuta ikusi zuen. Nanoa, esan zuen amamak, ondo altzaude. Bai, baina zulo honetan harrapatuta geratu naiz. Ateratzen lagunduko didazu mesedez. Noski, erantzun zion amamak. Geroztik oso lagun onak bilakatu ziren. Nanoak biolina jotzea gustuko zuen eta melodia gozoak interpretatzen zituen. Loroa amamaren sukaldean bizi zen. Loroari ere abeste asko gustatzen zitzaion, baita amamak esaten zuen guztia errepikatzea ere. Amama, oioa, Lilia, Nanoa! Amamak oso ondo pasatzen zuen loroarekin abesten. Loroak pozpozik hegoak astinduz dantzatzen zuen. Odeia oso isila zen. Loroaren eta mamaren abestiez nazkatzen zenean, euri zaparrada galantak botatzen zituen. Rumoi-hotsak entzutean, Mame planetako lagun guztiak isil-isilik geratzen ziren, ekaitza amaitu arte. Beia oioaren lagun mina zen. Beiak ez negozioa ematen zion amamari. Amamak guztientzat gazta paregabea egiten zuen esneaz. Gazta dastatzean lagun guztiek berdina esaten zuten. Bai ona, amama! Beiak ordea nahiago zuen esnea, eta negarrez hasten zen. Farolak amamaren baserria argitzen zuen. Iluntzean, amamak
guztiei ipuinak irakurtzen zizkien farolaren argipean. Bertan biltzen ziren eherlea, ililia, oioa, uhuntxia, mendia, nanoa, loroa, odeia eta beia. Amamaren istorioak Mame planetako onenak ziren. Beste istorio bat kontatzean nahi otu zuten galdetzean, beti berdin erantzuten zuten. Bai, amama! Farolak argirik gabe geratzen zenean, soinu hau egiten zuen. Jaguarra udan bisitan joaten zen amamaren etxera. Baserri ondoko lakuan bainatzea gustatzen zitzaion. Halere, amamak prestatzen zion haragi xamurra zen, gehien gustatzen zitzaiona. Loroa jaguarraren bizkarrean jarri eta zera esaten zion. Jan, jan, jan! Eta jaguarrak haragi gehiago nahi zuenean horrela eskatzen zion. Pirata Mame planetako pertsonarik ezagunena zen. Txiste bikainak kontatzen zituenez, guztiek primeran pasatzen zuten berarekin. Batzuetan, asmakizunak ere kontatzen zizkien lagunei. Zer da, altxorra aurkitzeko behar dudan erreminta garrantzitsuena? Pala, asmatu zuen behiak. Piratak altxorra aurkitzean eskopeta tirokatzen zuen, baina batzuetan trabatuta geratzen zitzaion. Tximinia oso garrantzitsua zen negu hotzetan. Elurra egiten zuen egunetan, bere inguruan esertzen ziren gure lagunak, suaren berotasuna somatzeko. Amamak tximinia piztu eta txinpartak ateratzen hasten ziren. Katua basoan bizi zen. Amamaren kukuak egunero 6etan jotzen zuen. Kuku, kuku, kuku. Kantua entzutean baserrira hurbiltzen zen behiaren esne goxoa askaltzera. Bai ona, mama! Esaten zuen. Untxiak ez zuen kukua entzuten eta morratuta ibiltzen zen. Dendaria baserri ondoan bizi zen. Amama egunero joaten zen dendariaren gana erosketak egitera. Batzuetan, amamak esnea eta arrautzak trukatzen zizkion beste gauza batzuengatik. Egunero berdin agurtzen zuen dendariak. Aio, amama! Ondo ibili! Dendaren inguruan ibiltzen ziren euliak, amamaren janariaren atzetik joaten ziren burrumbaka. Gidariak egunkari eta ogia banatzen zituen Mame planetan zehar. Amamari, gidariak banatzen zuen ogia asko gustatzen zitzaion. Gidaria baserrira iristen zenean, turutaio zabixatzen zuen amama. Katuak amamaren altzoan oso gustura jaten zuen ogia, urruma egiten zuen bitartean. Arratoia eta xagua lengusuak ziren. Mame planetako aurrei hortza jausten zitzaizkienean, opariak usten zizkieten buruko azpian. Horrela eskertzen zieten aur guztiek egiten zuten lana. Eskerrik asko! Gauetan, arratoiak motorrean eramaten zituen opariak. Xaguak, aurrak esnatzeko beldurrez, horrela esaten zion arratoiari. Zezena behiaren laguna zen. Elkarrekin larreetan belar goxoa jaten pasatzen zuten denbora, erlea inguruan burrumbaka zebilen bitartean. Planetako azkenengo pertsonaia xilofonoa zen.
xilofonoaren soinu ederra entzuteko festa izugarriak antolatzen zituzten. Bertan lagun guztiak elkartzen ziren bere inguruan. Amama, erlea, ililia, oioa, untxia, mendia, nanoa, loroa, odeia, beia, farola, jaguarra, pirata, tximinia, katua, dendaria, gidaria, rarratoia, sagua eta zezena. Amamak xilofonoa entzuteko isiltasuna eskatzen zien arratoi eta jaguar zaratatxuei. Abestia maitzean, txalo zaparrada batez eskertzen zieten denak eta beti berdina esaten zioten. Beste bat, beste bat, beste bat. Mame planetako lagunak oso zoriontsu bizi ziren eta primeran pasatzen zuten elkarrekin. Eta hala bazan, hala ez bazan, sar dadila kalabazan eta atera dadila zure herriko plazan.